Neskamutilok, gizon Andriok, ongi etorri txorienera. Zeran zabize denboraz? Zuk zelan? Prisa daukotzu gero bukatzeko ero? Nik ez, nik gaur ez du lanik egin behar, ni hementxe esaten da moduan, Miranda. Ba, eske nik uste dut gaur luzera daukaukula. Ze, bueno, ikuste duzuek gure gaurko maixa osagaiez beteta, eta horrek esan nahi dau, errezeta, bueno, potentia ekatzen dugula, edo osagaiez eta pausos beteta, eta jositxa. Baina, bueno, ez haitxez de bilurdu, ze, oso erresa da. Lasaina bat besterik ez da, lasai egon. Betegarri askoki, baina lasaina bat bakarri da. Eta berezia. Oso berezia. Lasaina honen izena da Mumbai lasaina. Berez, lasaina indiarra. Indiako lasaina. Eta kontako zelan iten duten. Lehenengo sartagin baten gurina eta olixua urtuko eta hor erregoziko berakatza, jengibria, tipula, azenarioa eta apioa. Horrei gehitxuko zau, aragixeatua, xerrikixa, limoizati bat, eta garam masala espezia. Gero tomatiaekin utziko zau plop-plo itxen, ordu pare bat edo. Shitakiak ondo txikitsu, eta mirinakin, soja saltxakin, eta ospinakin ondo. Jarraian ingau bexamela. Eta gero bukatzeko ingau lasaina osatu aragi betegarrixa, berretxikuak, bexamela, eta bukatuko gazta apurtxo batekin. Esotiko. Esotikoa bai, zazkenian, espezia desberdinak badauzka, eta nik uste dut horrek emango tzala bebai, berez itxasuna, gero bexamela bebai, hiru esne desberdinekin, bai. Ingau, hauntz esniakin, behi esniakin, eta koko esniakin. Zelan okurridu diatzuelako zerbait jarraroa, Patrizia Vitali? Kontako zu sekreto bat. Etzat niri okurriru. Hau, bueno, errez dau, ez dau inobesek partekatu interneten, baina David Muñozen jatetxeko errezte bat da. Osa, berak eitzen dau. Eta, bueno, kartan irakurri zeike betegarrixa hau, eta hau dala. Jendea probatu du, eta hori, eta gero bere bersioak gero atera ditu, ez? Baina originala, errezeta, Davidena originala benetakoa, ez da publikoa, ez? Hori da, ez da uberak esan betxo, aragisa erregozi biozu lehengo txerrikixakin da jengibriakin, hori jendiekin ditxu. Nik ikusi dut, lau edo bost bersio desberdin. Errezeta berdinanak. Bai, errezeta berdinanak, orduan nik danak bildu ditut, eta indot, ikuste dut zuzen bat osagai, nik indot, ondiokan, bueno, errez da erresa. Osa, irakurri dutenak igual bikoitza zaukien. Beraz, pentsauizu. Badaukola. Bai. Ez da izango bakarri mikroin labean sartu berotu eta jan, ez. Ez. Bai, lasaina honek badauka denboria. Eingo una da, Indian eta erabiltzen denez asko gi, eta, gurina, olixua, biharrian erabiltzen dabe gi izeneko olako koipe bat, gorinakin itxen dela. Banik erabilikot gurina eta, olixua apurtxo bat bai, gure barazkitsuak eta erregosteko. Eta gero, errezeta originalak bai, esaten dagoena da, lehengo inbiozula, aragisa ondo erregozi. Gero bitartian barazkixak, gero bitartian espeziak. Baina, nik ingotena da... Atalka, ez? Lehenengo esaten bai, aragia egin, gorde. Hartu, barazkiak egin, gorde. Eta gero denak batera jarri eta... Hori da, danik badakit, txorienen, ordu erditxo daukau, eta iruzu. Orduan, hau dago egokituta, txorienera. Eta, jenteak esango du, eta gure etxera, egia da, ez? Bai, sartai berdinean erabili alduzula, baina, errezeta hau egiten bada pausuz pausu, goiz osoa errezeta bat egiteko. Ia. Isa bai. Bai, azkenean, ni egia esan sartu nintzen baita saltzeatzen errezeta hortan, eta gertzen da, nola, erregosten euki, hori zuk esan duzu, 3 ordu ez dakizein bestea, gero, sitakeak marinatzea, ez dakizein. Atal guztiak, egia da, gu telebistan badaukagu erreztasun hori, ez? Pausuak laburtzekoa eta zurentzako lasai egon zaitezte, ondo azalduta geratuko dira pausu guztia, baina, hoxe, 40 minutu ordu erditxo baten. Ez dauzkain beste. Eta gero, lasaina hau berez, gero joeten da gainetiko lan aukitza itxuolako panipuri batzuk. Zer dira panipuriak? Panipuriak dira olako ogi batzuk, diela olako borobiltsuak, eta die kurruskariak pustuak bezala. Gero barrutik ez dauki inungo mamirik. Eta horrek edamaten daue gainetik, eta gero beste 1000 gauza. Osa, hau pentsaizu benetan, dala... Nala hori? Michelin izarretako jatetxe batetako errezeta batetaz ari gara. Hori da. Eta teknika bai augiko itxu desberdinak, eta temperatura basuan einako gauzak. Baina, hau, edo zeinen sukaldian, enleiken gauza bat. Guk horrelako jatetxetan lanin izan dugu, horrelako jatetxetako errezetak etxean gordeta badauzkagu,
Eta egia esan, inoiz, esaten, errezeta horietako atal bat egin izan du txorienen, baina horko errezetako atal bat agian da plater bakar moduan ere egin daitakena. Zezuek, egia da, jatetxe askotako errezetetan, olako betan agertzen da platerra handi bat, eta hemen, ez dakize budin bat, ez dakizerena. Hemen, apar bat. Hemen, aldamenean, gelatina bat. Hemen ez dakizer. Eta dena emnazketa kombinazioa koiaran sartzea mundiala da. Baina bakarka janda ere gozoak dira. Eta holako batzuk balio dute plater bakar, plater bezala ere egin aldianak. Eta, bueno, han, claro, atetxetan da, hainbat lagun egoten dira lanean, eta dena ez da egiten egun berdinean dena berdina, baizik, eta zuke astelenean, aste artean egiten dituzu. Ez da, aparrak egiten duzu, eta bi hiru eguna irauten dizkizu, apar horrek. Ez da izan, ez duzu egunero osai guztiak egin behar. Horren beste gauza, etxerako pentsei zina izango zen azkenean. Bai, nire nahi hauntxe, bakizu lengunen egon ginen berbaitzen. Badabuela, olako Michelin izarreko jatetxe baten, praktikak eta itxen ez, lanien. Eta berak itxen da, talderako baskaixak. Saltzen da 10-etan, eta itxen da 10-etatik 11-etara itxen da taldeko baskarixa. Eta nik esan dutzen, Michelin jatetxe baten, ze janari itxeotzazu, ez da, patatak herri osarera da, digista batzuk, aragi xaulan oiaskua laban, da olako gauza da nik esan inoz. Lehen olan jatetxetan banatuta goten da jatetxea, lehen platerrotzak, lehen platerak, arrainak, aragiak, eta gozogintza, ez? Hori jatetxea handitan, da, hainbat eta 8-10 sukaldaritik gora egoten dinak. Eta hor tokatzen zitzaion, egun bakoitzean partida bati, atal bati. Baskari eta afaria arraietakoai. Urrengo egunean tokatzen zitzaien aragitakoai. Urrengo egunean gozogintzakoai. Eta beti, lantaldean batei tokatzen zitzaion. Partida bakoitzean ero goten ginen 2-3, ero 5 ere bai, ero 6, ero... Eta hor tokatzen zitzaion bati. Eta izaten zen, egunerokoa. Oingo honetan, egun batei, egunero, andonire. Eta lehenko gunean, esan zoztan gainerak, esan zotziela taldeko danok, probau zabien, patatak erreixarera da, onenak. Beraz, pasauko zau errezetia, pasauko errezetia. Hor, liburua oso ondo dau, Ferran Adriak badauka liburuak familiaren menua. Eta hori da, han lantaldeantzako zeuskaten errezetak. Da liburu bat, Adria etxeko langileentzako, segun nori tokatzen zitzaion partidakoai, zeuden errezetak. Eta zegoen, gaina, da hori, 4 lagunetatik, 50 lagunentzako prestatzeko aukera. Orduan, nundik hartu behar zen duen zer, nundik zer, bestea... Jungosa honek zuritzen niretako? Orduan, liburu ondo dago, ez dakiz zer de la familia ero deitzen da uste liburu hori. Eta ondo da, nik ez dakit izan nuen etxean, eta ez dakit nori utzi nion, eta nire etxean ez da bueltatu. Norbait nire liburu hori etxean baldin badoka, bidali mesedez. Hori pasatzen da, nire aitzak zauzkan, zebointxea askoz begutxi hau dauzka, diska pila bat, nire itxai musika pila gustatzen jako, eta zauzkan, diska pila bat, eta joten zen, mundu zua igusten. Lagun batei utzi hotza da, hau da, beste batei da, ez dakizer. Eta azizan urte baten, liburutegi bat bazan moruan, holan esan, behitxu, hau, peioi utzi dotzat, martxoak, 1998ko martxoan utzi notzan. Eta gero, hori nire amak liburuekin, nire amak liburuak irakurtzen ditu, astero 2 liburu eta erosti eta pila. Eta gero, gu seme alaba garen aldetik, gure lana da, berari liburua lapurtzea. Eta jasi da apuntatzen, eta gaina, berak baita baduka ohitura idazteko liburu bakoitza noiz erosi duen, eta bere izena jartzeko. Gero, irakurtzen dugun bakoitzan jakiteko, amana dela, eta bueltatu behar dugula. Noski baietz. Honek, hau, erregosten abien horrek barazkixak, izango die barazki batzuk, boloñesa baten moruen azkenian aukitzen dau asenarioa, dauka apioa, dauka tipula, eta berakatza. Baina, ikutu berezia edo ikutu exotikoa emangotzan osagaietako bat izango da jengibrea. Orduan, jengibrea bia du, ez dakit, 2 zentimetroko ero
satitxo bat, hola nasal barik, eta lauki txikitan. Hau bai, gero, bueno, baraskisekin joengo da, erregosten egongo da, 3 ordu edo tomatiakin eta aragisekin, eta orduan, zati txikixetan eta jarten bozue ondo. Baina, erabiltzen bozue, olako prestakuntza baterako motzaua, niri geixen guzetan gatena da, birrintzia. Osea, gazta berdingailu batekin, adibidez, holan birrintzia da. Betiko lauki horrekin, horrekin txikiagoa mosteago bado. Bai. Hala ere errezetau indiarra ez da? Ez. Beia jan behar dugu? Eixa da. Indian behiak ez dute jaten, ezin dute jan. Haningo lukete, barkumearekin, ero oioarekin, ero, ez? Bueno, ni egon nintzen hori ikasten unibertsitatean eta nire unibertsitateko taldekidiek eta jaten zauen behia. Ze horrezien, apurtxo bat modernuak, aberatsak eta unibertsitate entorno horretan da ezin oso tradizional, da belaunaldi berrixek jaten daue beia. Aukera bada berosteko beia. Hori ez, aukera jateko bai. Lortzeko apura zaiagoa da. Horregatxik jendiek ez da bai beste jaten. Herrialde arabiarretan alkohola lortzea moduen. Hoteletara, segun ze hoteletara joaten bazara, hotel honetan eta ordaintzen baduzu, alkohola erateko aukera badao, eta zeuru urdai espiko bat jateko ere aukera egongo dala. Ziur baiet. Eta, India aipatuta, zer etortzen zaigu burura? Cristobal Colón. Cristobal Colón, hombre, espeziak bilatzera, joan zan, espeziak India, lehen zehate izan ezaguna, espeziak ekartzen zituzten handik, eta Cristobal Colón azkenean joan zan, espezialen aberastasuna zan, dirua ziren. Indian bila joan zan. Indian bila joan zan, eta aurkitu zuen, beste, aurkitu zuen, Amerika, eta handik, espeziak ez dakit, baina urrepila darbe ekarri zuen, espeziak ere bai, tartean piperrak ekarri zituen, eta hortik piperra utza, hortik ikasi genuen guk adoboak eta eiten, eta baina beste espeziatzuk, baina berez Indiara espeziatara jotzen zen, eta lehen espeziak diru asko balio zuten, zeratik, gaur egun oskailuak eta dauzkago, baina sasoi batean oskailurik eta etzego, Bai, lehen gatzakin, freskeretan eda. Gatza eta espeziakin bazekiten, espezia batzuk, baratxuria, kipula, oreganoa, piper beltza eta, somorrotxo batzuk denak ez, baina batzoi, hil iten dituztero. Hilero mantendu iten dute, biziraupena. Eta oskailuan, gaur egon, hotzean mantentzen dugun hori, garai batean, kanpuan gorde behar zanez, espeziatan onduta, espeziekin bilduta, gorde behar izaten zen, ez? Eta horregatik, lehen zeukaten apresioa. Eta hor badago ikerketa bat oso beretzia dana, hor badago, nola da, holako zientzilari bat izan da, ez? Bai, aztertu zitsuna, sukaldaritza pila da. Ube bikoitza Sherman, ikertzeiak 107 sukaldaritza liburu ikertu ditu, tartean 6.500 errezeta. Eta hor, nik uste zerbait, niko, holan gehiagik pentsatu gabe burura etortzen zaiguna, ez? Nik hori uste mundu osua dakixela. Leku epeletan, espeziak gehiago erabiltzen dira, leku hotzetan barik, baino. Norvegian berezkoak, betikoak, 2 espeziero dauzkate, eta Tailandian 10 ero 15 izango juste. Azkenean, zure klimaren arabera, hor goran hotza egiten duen ezan, desizozten, aragia desizozten niko lan izango zuten, izatuta gero, jango zuten hori, izoskia, oreinen izoskia jango zuten. Eskerrak zu asmatu zutela, ze bestela... Eta esaten dago, Tailandian eta Indian eta olako herrialdietan bebai, errezeta, barazkixak eta daukien errezetei, espeziak gutxiago botatzen jake, aragisa eta arraina daukien nahi baino, ze azkenian, barazkixak askoz begeixau irauten daue, eta ez daue bihar hainbeste botatzea, ez? Barazkien zeluluen zelulosak, bestu egiten ditu, eta orduan, gutxi bera sotzen diete, aragiari baino, eta kontua da, espezien kontu hau, ehundaka urtetik atzetik datorrenez, eta gure disko gogorrean, zapore horiek eta geratu izaizkio, eta ja gauza batzuk, zapore batzuegaz erlazen etzen ditu. Naiz eta gaur egun, espeziak berez, ez ditu zertan erabili behar. Espeziak gaur egun bakarrik erabiltzen ditu ontzeko. Ez dugu behar, badaude egia da oraindik, herrialde batzutan oraindik, elektrizitatea erestelako iristen edo denadako gaitik, ez da euskate oskailuak eta. Eta orduan, nahi eta nahi ez, erabili behar dituzte olako ongarriak erosan da. Baina guk, hemen, Europan esan dezagon lehen munduan, kako txartian, erabiltzen ditugu espeziak, zapore horiek, gure disko horren dauzkagulako. Eta guztuagatik, guztua daudelako. Nik uste galdetzen bota zure, txorien eta rei, ze espezia erabiltzen duzuen olan geixen,
Eitzazue, zerrenda bat, baina nik uste dut, 5 baino gehiago edo, ez tozuela aukiko, eta egisa da, joeten zarela, Euskal Herriko edozein sukaldetara, eta aukitzen da, basikuak, nik uste dut, piperrautza, piperbeltza, igual baten bateko oregano apurtxo bat aukiko da, kurri apurtxo bat, holan, errezeta, ez dakit, exotikoa da gustatzen bajako, baina ez da, holan, kanelia gozuentzako, baina ez da besta asko izan. Bakizun ikusten da, super ondo hori. Niri elkarte gastronomikoetarako askotan tokatzen zait, ezberdinetara jutea, kosinatzen, ero lagunekin, ero konbidatu ikenote, sukaldaria konbidatze beti gauza interesgarri izaten dalako. Eta inoiz etxetik azten bazait espezie ematero, horako txokoetan beti egoten dira 4-5 espezia, dana berdina egote. Piper zuria, piper beltza, perrexi lehorra, baratxuri lehorra, holan pototan daudenak, Non baiten oreganoa perrexi lehorra, ez dira balio ezertako. Ez que da gauza bat, horrek ez dauka zaporerik, albaka deshidratatu horrek lehorra datorrenak, horrek niri besta, ez dut hartzen, bape. Oreganoak eta oreganoak albaka zerbait, perrexi jana benetan da gauza bat, esatu zula, hau zertako da. Bai, ez, baina ni pasaujat noiz baitz barkatu, bajatetxe italiar batera joetia, eta kaprese entxalada bat eskatzia, hau, etorten dana tomatia, mozzarella gazta eta albaka. Bai. Eta baten ataratia, albaka... Lehorra da. Ez que horrek ez dauka ezebez. Hori nire ustez da perrexia moruan. Horrek ez dauka ez dakit, perrexia freskua gainera Euskarriko sukaldian dela. Ez dakit, hain erabilia. Eta hain urte guztian daukagu. Perrexia bai dala gauza bat, baratzean urte guztian izaten dela, eta landatzen duzu, eta txortatxo bat ero beti egoten da, eta perrexia da gauza bat freskuan, lehorra lehenko eta ez dakit inoiz erabilioan lehorra. Zezatu zupun, apintzeko, baina saltza berde bati, ez dira ematen zer esan, ikusiko ituzu pinporta batzukan flotatzen, baina ez dira ematen ezer. Baina txokoetako benetan politia izaten da, zezukero. Kanela aurkitzen da, baina ez saiatu, jengibrea, ero kurkuma, ero holakoetan aurkitzen txokoetan. Baina bakitzu ez tan lehorra? Zein. Gure irugierra. Freskoa da. Bai, freskoa da, eta ez da lehorra da, honek emangotza gainera, gero gure bete garrixai, batzui gustatan alko nahaztia, txalara gixeatua, eta txerrikixana bai, da txerrikixak emateotzalako gantza, eta emateotzalako beste sapore bat. Eta hau berdina, nik ez xeatuko, ingotolan, satilo ditan mostu, eta kosinatu. Da esan duzut, dana kosinatu dut alde beria, baina honei gurotzat utzi apurtxo bat gehiago erregosten, eta horregatxi bitartien. Baina gero bat ingozu, hau gure boloñesa berezi honetan, Bai, gure boloñesa berezi horretan. Orduan ingoguna da, txerrikixa, gero txalara gisa, eta gero bota bitzaten bai da, limoi zatitxo bat. Nik hau etxetik daukan horregatxik hau ekarri doz, berriz eta bildeike. Orduan, azalan zatitxo bat bai, eta paraskisekin nazta dutenean, azalak endukotzat. Hau da bai, zapore gehiago emoteko. Zapore exotiko horrekin jarraitzen. Esan behar du, Davidek euskera bakiz euskera dakila, ez? Davidek? Hombre, diverso, isakin idazten dudana. Euskera ez baki, David. Ondo egiten ari alda, Patri zure... David, gure programa montatzen dauenak da nik. Sukaldaria, bai. Belarritakoakin, krestarekin eta hori, bai. Aizarna zabalkoa da. Ez, iruritakoa dala, uste dut berez etxonero handik ez zeukana ninguruko, baina saioa ikusten du, eta, David, txoriena@itv.eus, ero beste edozein Davidek idazten badigu ere, balio digu, Ze moduz ari gara prestatzen zure lasaina berezi hau? Hala ere, zu horrelako jatetxe batera juten zenen, kartan, ez duzu espero, lasaina. Hombre, jarrikotzen... Izena izango da, super... Goi mailako jatetxeetan bi mota dauz. Batek, jarteotzura bakarrik, lasaina, antxoa, arrautzesnea, eta beste batek jarteotzula. Lasaina, behi, aragi, onduarekin, gero koko esne bexamelarekin, eta shiitake perretxiko, gatzospindu batzukin, jarriko txolako apaintzen, errezetia lusatun apaintzen. Pasta xafla millorria bere aragi gozatuarekin Indiako esentzia eta zaporeen... Esentzia. Hori, auskalo, zuk ez da, Patri. Bi hiru esalditan sartzen badu hori, kartera ere prestatu zazue. Bi hiru utze karriko itxuelako atzekalde hortan ero. Ero biki nahikoa da, Bai. Bi utze nahikoa da. Bueno, behitu. Vale. Honei.
gatza, Bai, piper beltza, vale. pi. Zemazot? Bost, buelta. Espeziatua daka. Bost buelta. Bai, eta limoian azalan, zatitxo bat bai, hartuko zau. Vale. Orduan. Bueno, lehen gurina erabili dozu hemen, Bai, eta, bueno, guk hemen oliba salea gara gehiago. Niri Frantzian lan egitea tokatu zitzaidan, eta Frantzian egia esan, bueno, gurina asko erabiltzen zen, eta oliba, inoz kontatu dut, oliba zan gehiago, esaten zuten fuertegi ezala, kilore olibarekin asko kozinatzen zuten, da nik esaten nien. Oliba fuerte dala, zuek dana gurinakin iten, hori bai dala fuerte, horrek bai daukala zapore berezia ematen diola danei, ez? Baina nik uste oitxuta zauzelako oliban zaporia, da orduan gurinana itxen dotzu, kontrakua, segitxuan nabaritzen dozu, eta euroipasakokako berdina. Oitxuta duzen ez, gurinakin itxera, horixoa botatzotzazu, da segitxuan nabarmentzen da, bai. Kontua da, argi dagoena da, kozinatzeko eta, gurina, ez dela ainona, nahi dut esan, ez da ainona, temperatura ez duela gorren beste aguantatzen, ez? Hemen behin baino behiotan aipatu izan dugu, gurinarekin, bitxisua bada krema bat, gurina erabiltzen dela baita nahi eta nahi ez, eta horri olio pixka bat botatzea. Zeratik, nahiz eta temperatura motelean egiten den bitxisua denbora luz ez da hori, gurina erabiltzen badugu, gurina temperatura ez du aguantatzen ondo, eta erre egiten da. Orduan beti, zerbait kozinatu behar baduzue gurinarekin, aldamenean txorrota bat oliba olio, o ekilore olio berdin zait, baina beste olio bat temperatura hobeto aguantatzen duena, komenia botatzea. Eta, lasai zaporea emango dio zuen errezetai da. Bexamela itxeko bakarrik gurina bota betzat? Bai, bexamelerako bai. Hala ere, ez ba ez dute gurizalea bexamel bat einalda oliba olioarekin, ero ekilore olio batekin, Aukeria badau. Hombre, zaporea ez da berdina izango. Ze bexamelak atzo ostoriataz da itzeiten ibili ginen. Filo oreak ere, ematen diezun geruza horiek ere, ze gero batekin itzeiten, ikusi zaitu errezeta nola filo orea eta gurina ematen diezun, ni gurina, atze egiten di pixkat, oliba olioarekin egin aldut? Bai, koipe bat behar duzu. Oliba olioa, ekilore olioa erabili aldozu, koipe bat behar duzu. Baina ez da berdina izango, niretzako. Zaporea, segurinak bai ematen dio, bere zapore berezia. Bauka. Ikusten dugu, gutxinaka baukagula osagai geroz da gutxi hau. Da joango gare, hor gutxi hau hemen gehiago. Hori da, aldatzen dabil. Hemen dikona, hau dana baztertuta dau. Eta ointxe gehintxu biotzau, garan masala. Lehen espeziei buruz gabizen ez berbeiten, garan masala da guk kurria moduan ezagutzen dugun espezia. Hau da, espezia nahazketa Indian oso berezisa dana. Eta honek aukitzen dau, martorria, aukitzen dau kuminoa, aukitzen dau kurkuma, aukitzen dau jengibria, da fenobreko bat edan aukitzen dau honek. Usaina ikusgarria. Usaina oso ona, eta hori, esandakua, etxian, edo supermerkatuan edo, dendetan esposua aurkitzen, kurriakin bebai oso ondo doia, beraz? Kurriko jara da bat bota, mina gozoa zuek urosuena, da horrekin listo. Osagai bat gutxi hau, hemen bexamela jendira egiten, eta, nik uste dut, hau ja nahazteko dauela. Vale. Eta hau da gora boloñesa, ez? Hau da, izango zen, gure, boloñesa berezia edo. Hori da, eta boloñesak ze bide dau? Zer tomatia. Tomatia. Osi, nahi eta nahi ez. Hori da. Beraz, osagai bat gutxi hau, hemen dik. Honei tomatia. Eta hau jeitxiko zu ertainera, eta utziko zau gutxinaka itxen. Bitartian ingo bexamela. Hemen txaukau gurina apurtxo bat urtzen, eta ingo bexamel bat tradizionala teknikan, hau da, gurina urtu, irina txigortu, eta esnia bota, baina esniak aukeratu bitxut desberdinak. Daukat hemendik koko esnia, alde batetik. Beraz, hori indiara, horrekin bagoi ez indiara. Vale, koko edari vegetala. Bai, gero daukat behi esnia. Indian be, asko erabiltzen dana. Bala. Eta gero hau, ez da indiakoa, baina hauntz esnia da. Da hauntz esniak eman gotza zapore potente hori, ez? Eta gero bukatzeko, dana, zuzentzeko, aukiko hemendik kardamomua. Orduan, kardamomua izango da apurtxo bat infusionatzeko, gero asixak eta kenduko zau. Bai, horregatxik, batzuk hemendik, joango naskoiera baten bila, eta hasiko gara gure irinez txigortzen. Apuntatzen, ez da gize, ez ne, nahi dozen,
esotikoa egitea nahi duzu ero benetan errezeta hori, nik uste dut, nahi eta nahi ez, hauntzan ez bauzu izaten, bueno, behi esneakin da koko esnearekin molda, errezeta berezi egitera jutera, nego dut esan, koko esneak emango diolako bere ikutu berezi hori, ez? Gero, hauntzana eta behiana ero daukanero, ez duzuena nabarituko, egia da hauntzerakin da krematxo geratuko dela. Bueno, hauntzak badauka, igual ardixanak... Eta zaporea bai, baina... Bai, ardixanak ez, baina hauntzak, ostras... Kokoak hemen nik uste dut, hemen nabarmenduko dana gehien kokoa izango da. Prouko gero, izango zazu. Zure apostua da, kokoa. Nire apostua da, kokoa da. Baina, bueno, kokoa bakizu, koko edaria... aurkitu aldozue, holan, latan saltzen dutena, pixka lodiagoa dana, gero, bada, beste, tetabrikian dala, gero, likidixoa, eta gero, koko ura. Koko ura beste gauza bada, Koko ura da, kokoak zulatu eta barruan etortzen den ura, zue koko bat frutoa hartzen baduzue, dauka atal bat, gaina leku bat holan biguna dana, eta hori zulatzea erresa da, eta hortik eran begia ero ditzen diote, hortik eratea oso komun, eta ura, hori bai da, ur zikin bat moduan esan dezagun, ez da, holan garbi-garbia, transparentia. Atzo, lehenko gunean jogurrakin aukizinun hori ura? Ba, horren antzekoa, bai, horren antzekoa, zuero, bai, itxura gehiago duka horrena. Eta hori bada ura. Baina gero, ja, bueno, koko edari vegetala beste gauza bada, Bai. Guk hori da erabiliko duna. Eta hor bada bat gozatu dana eta gozatu gabea. Nik bilatu ezazue, ze gozatuak osagaietan da behitu ezazue, ze gozatu errezeta honetan nik ez dut uste ondo geratuko zanik. Ez, nik uste dut ezetz. Naiz, eta gero, bueno, nik kardamomua, egisa esan, gogoratza oztabla, zitrikua da. Ni postretan erabili izan dut bakarrik kardamomua. Arroz esnetan, eta orduan, ez dakit, botako zabor, infusionatzen utziko, hau luditzen, eta bitartian, bueno, honekin jarraitzuko, ze... Ondik egin, bueno, ontsa ja ez da hainbeste osagai, Osa, falta zaigu, ospinetako xitakeak, ez? Ospinetako xitakeak, hori betegarri moruan. Eta ospina, ezin zen duen hemengo ospina ardoarena ekarri ez da ere. Horre, ospine bere ardotxo bereziak eta behar zen itxuen patizia. Aizu, ekarri dut. Bi ospin desberdin dauka, hau da, Euskadi, Japonia, arteko, Indiar, lasaña honetako. Eta, bueno, tomatearekin jun gara horre Ego Amerika da, eta munduko errezeta bat egin dugu, internazionala. Bai, gu internazionala gara eta, bueno, egin gau, hemen txe, uran astu. Txak. Gero, daukau, bueno, ospina hemengua, ez? Ospin normala bada baita? Ospin normala bai, esan dutzu. Vale. Ospina, Euskadi. Bai. Ospina, bueno, ospina ez da, ardaua ospina, haue, mirina. Mirina, ardo, bai, gozoa. Gero, soja saltxa. Vale. Eta azukria. Eta hemen utziko gure xitakeak ontzen, behintzat ordu erdiz. Gero, ordu erditik, bueno, 2 ordutara bai. Eta sartuko ditxu golan txiki einak. Eta hau jongo da, betegarri moruan. Azkenean, gure xitakeak hartuko dabe, zapore hori, guzti hori. Eta eragisakin ingo dau kontraste politxa. Baiz, geruzetako bat, bueno, hor tartean botatu behar dizkigu xitakeago, ez? Hori da, hor doiaz. Beraz, behitxu, gure oso. Honek denbora bide bakarrik, hau loditzen joango da, hau itxen joango da, eta gure ospinetako xitake hau bai, egin jatorriko dira, titau baten. Aragisa prestolan geratzen da, 2-3 ordun ostien, hemen bai, xitakeak, gure ospinetako xitakiak bai, biguntxo, eta ospinetako zapore danakin, xaflak be eskuzin jogu hori biligara 3 ordutan, irina rautza da, inja, bexamela be loditxuta, eta hemen daukau gazta, gero bueno, gratinatzeko eta erabiltzen duguna. Txedar gazta eta parmako gazta, parmesano gazta, kasunetan. Orduan, bueno, xaflak itxen hasiko gara. Lehenengo, bexamela, apurtxo bat, geixen bat ez itxasteko azpian, azpixen, orduan. Nik hau, bexamela bakarrik hartzotzat gainetik eta azpitxik. Horako ogitarteko bat izango zen. Eta ez baduzu, bexamela gutxin baduzu ero, tomate saltza, ero komeni dira, ero bestela gurin pixkat. Igurtzen diozu hortu gurina eta ero xaflak jarri gainean, da listo. Hoi da. Hauek dira xafla berezioetakoak ez dutena behar bustitzia. Ezkenik horre bakarrik erabiltzen dut. Bai. Osa, zuzenian, eske, behitxu honek zenbat lan daukan, eta honein nahi batzazu gehitxu gero, pastia, egostia da hola, pentsatzen gara eta apur bat gehixegi. Nik egia esan, besteetara oitu nintzen, eta hauek raro haitzen zait, eta erabili izan ditut, baina
Eta berez, honek dire, egiten dutena da, bueno, hemen likidoa badago, bexamela likidoa badauka. Hortik hidratatzen dira, orduan, ez dute ura zetan behar, osea, beruarekin da likido pixkat izatearekin, biguntzen dira. Ni beti izan naiz, pasta egosi, gero lehortu, goztu, lehortu, eta ero muntatzeana. Gauza on bat dauka, gero pasta egositxa badoia, hor 5 minututan bakarrik izango da, gratinatzea, da betegarri xabe kosinatuta doienez, bakarrik izango da hori. Eta honek bai bie dauela, 15-20 minututxo, ondo hidratatzeko da itxeko. Bueno, ospinetako shitakeak. Vale. Eta holako bat agoan sartzen duen bakoitzean, gaur, zaporean, Bai. Izan behar da. Testuratik aparte, azkenean, hoxe, zaporea gehien bat, bizi puntu ero emango diotenak. Hori da. Da, orduan hemen, geruzetan bebai, inseikena da, batzuk jartzen da, bexamela eta gazta, xaflader, eta nik nahi xaot, aragisa jartia. Lehen, koipetaz da ibili garen hortan, aipatu dugu gurina eta olioak, baina kontutan izan, garai batetako errezeta asko azten basarete behiratzen, gantza, lehen, txerri gantza, ia errezeta guztietan erabiltzen zen, eta ohikoa zen, gantzak erabiltzea, eta gehiago esango dugu, hemen izan ditu errezetak, eta gaur egun, mantekauak eta mantekado, mantekatik, koipetik datozenak eta horrek, zapore hori gure, esaten den moduan, gure disko gogorrean daukagu, eta nahi ez behar dugu txerri gantza, eta oraindik saltzen da, beraz. Saltzen da, sobrasadan onduan eta arategixetan edo dendetan, eta nik erabili izan dut, edo erosi izan dut bakarrik, etxeko polboroiak. Bai, nik, badaude, nik frigitzeko eta gauzak eta izan ditut lehenko olako errezetan baten, saltzan egindako zerbait ere, eta bai, ez da gukoin egia da, gu gazteo garenok, ez dauko gure disko gorrean zapore hori. Gazteo garenok, esan duzu? Gazteo garenok, hemen lantaldean baina gure aitxona monek, eta esan nahi dutarek, agian probatzen dutenean, ezaia harin arrotza egingo guri pixkatu egin di bai. Baina, manteuka batzuk ero, polboroiak txerrik gantz gabe, ez dira berdinak. Betxo, hau ingo, betegarri hau, pasta baten dako bai, aldo gutzi, solan... Espageti batzuk, boloñez da. Edo kuiatxo batzuk betetzeko, edo, ingeike prestakuntza desberdinak, eta lasagna hemen bukatuko dugu. Bestela igual, altuegia geratuko da gero mosteko izango da, hau be, zai aukiko, beraz, Patria, zokoa moduan, ni bitan ingo nuke. Hemen, ikusi zuen nundo dene, xaflak, erditi sartu holan, erdi basuretzako eta beste erdien nintzako, gero atzo gertatu zen, gero pastelakin alburrekan, Etzan bape sobrau? Nik esan dutzen makillajekuei, erungotzut pastela ez dakize. Egona hilo eta jangoek, Hori da. Zaten du esaera sarrak. Hemen txe, gaztatxua pultxo bat, parmesanoa, eta gero cheddar gazta, baina, haue bai, errezetiak holan esaten zaulako gazta desberdinak eta aukitzen zaulako. Bai, baina, nik honek etxien daukola, baina bestela bebai, aukitzen dozuena, idiezabal gazta... Egia da, interneten da saltzatzen ibiltzen bazarete inoiz, errezetan batekin, ikusten duzu holan, badaude personen blogak eta izan ez dakit nungo jatetxean, eta hau dastatu nuen da izenetik eta handik eta zerbitzari atara izan honetik, osai hauek zeuskala ikusi nuen da, hau da nire berzioa, eta jendeak buruari ematen diola. Bai, lana da. Eta, hoxe, ateratzen bakarrik, eta gero igual, ondo gongo zan, holako zerbaitin da gero, benetako errezeta jakitea zein dan, desan, ondan asmatu dugu, ondan ez dugu asmatu, hau bai dauka eta beste ez dauka. Baina, Betxo, hau ingo dugu da, 180 gradutara. 20 minututxa, eta segitxoan gatoz, zure errezetekin dau, igual bukaeren probauko, ez? Vale. Venga. Gure lasagna labean egin bitartean, horrelako sarrerako errez eta berezi bat ingo dizuet. Berezi esan dut, baina izena duga berezia berak ez dauka ezer. Arrautza berdeak
horrelako oliba beltz mahonesa pikante batekin ingo ditu. Pikante, like it. Pikante. Bueno, hemen dauzkat, aurratu zerbait, arrautza ja dagoeneko egosita dauzkat, baina, azalduko izuet nola ingo duan errezeta hau. Arrautzak urrotzean jarri eta 6 minutuz egosiko ditugu. Ostu, zuritu eta gero erditik moztu, gorringoa hartuko dugu eta birrinduko dugu ospin pixkatekin eta olibarekin eta perrexil pila batekin. Irinetik, arrautzatik eta ogi birrindutik pasa eta frijitu. Eta mahonesa oso erreza izango da. Arrautza bat oliba beltzekin, limoizuku pixkatekin eta ospinakin birrintzen hasiko gara eta horri botako diogu oliba olio suabe pixka bat eta ekilore olioa. Gatza, ondu eta listo. Oso ondo, beraz, arrautza berdien gauze, berdiak emangotza, berde kolori emangotza, perrexilak. Bai, barrukoa izango da berdia, ez dira, arrautza normala dira gure betiko arrautzak, bai inditu dana, egosi, platertxiko bat, egosi ditut, nuku normalean, irakiten azten da momentutik urrotzean jartzen baitu, 10 minutu egosten ditugu gure arrautzak, ez? Haue bai inditu 6 minutu, orduan nahi dut pixkat gorringoa, ataratzea holan pixkat, zan dezagun, gordintxo, eta hori gona, gure txian lehen, klasikoa, arrautza pirrindu holan, zakapaldu, mahonesa pixkatekin, eta horrela jartzen genitu, baina hauekin goituguna, gero frejituta jango ditu. Oso ondo. Berdea. Badauz arrautzatzuk berdiak, badauz Argentinan eta Txilen, badauz oio batzuk, diela Araukana arrasakoak, eta beste batzuk Luxi eta Donxian, horrek die Txinan, eta horrek ematen dago oskola berdia da oso gogorra, arruti bebai normala die. Horrela, supermerkatutan eta eukitzen duzu, arrautza batzuk txurixak eta beste batzuk marroiak. Horrek daukie oskola berdia. Baina barrutiko mendie berdinak. Baina arrautza normala die, ez? Bai, esaten dago daukala zuringo gehiago, eta gero gorringuak daukala gehiago urre kolori, osea dela apurtxo bat argixiagoa. Eta bai, beraz, berdiak kanpotik behintza badie, eta esaten dabe gehiago irauten dagoela, ze oskola da gogorragoa, eta horrek itxen dagoela arrautzak gehiago irautia. Guri berdi egingo diguna da, gure perrexil zoragarria lehen egon gara hitz egiten perrexil lehorra eta, guk ez guk hemen baratzean perrexila badaukagu, eta perrexil freskoa erabiliko du, eta hor botako izko biko iaraka da perrexil, nazketa honi, eta horrekin gehatuko da, pixkat berdea, bai. Gero nik getxoko eoio batzuk badaukot, eta honek arrautza berdiego, bai. Rapau ditxutan dik. Eta bihotza zer da, urre kolorekoa baita, ero? Ikusiko zu gero, marroixka da, holan txokolate bihotza daki, bai. Bai, esaten da, zehatza ez dala, baina esaten da, zuk ikusten duzu oio bat, eta ikusten duzu lumak ze kolorekoak daukon, horrek esan zeikela arrautza ze kolorekoak emongotzun. Luma txurixe bauka, arrautza txurixek. Luma marroiak, arrautza marroia, baina luma berdiak. Egia da, gure etxean nik arrautza zurixak ez ditut ezautu, zegu, oio zuririk ez daukagu, eta nik gure etxean nidak irala inoiz ez dut eman arrautza zuririk. Hori moda gauzia da, gero arrautza barrutik bardina da. Ni Finlandian egon nintzen edasuz moduan, handanak txurixa ziren, eta jendeak ez den zaben, eske honek arrautzak eza guztetan, etzien etxien jaten zabenak morukoak, ezien Euskal Herrikoak, morukoak, marroiak dela geixenak. Eta hori biltzen ziren, nik horrek eska gustatzen zakize. Bardina die. En fin, berden naturala eta polita perresilan, eta hoxi bota diogu. Gatza, perrexila, ospina, oliba olioa, eta honekin, horrela, birrindu, eta hau, ikusten dugu moduan, hauek badira berdeak. Ezagutzen dut batzuk, zuk arrautzak egosten dozunean, sartu zeike olako taper baten, kristalesko pote baten, igual erremolatxa batekin, erremolatxa ur batekin, eta horrek gero zuritza itxuzunean, egongo dila larroxak kanpotik. Zenbat armakizun gaur egun... Apaintzeko eta... Bazeo marka bat atarra zituzten arrautza koloretakoak, eta horra erakutzi genio nik uste torretxo horienean, ero? Beste denboraldi baten izango da ikusikot EITB nahian. Bai. Hauek gureak, deuketena berezitasuna hori. Hemen batzuk esan du, baina horra arrautza gutxi inda jongo da. Lasai, segia da oin, pasako ditugula, holan beteko ditugu, eta hauek pasatuko ditugu, orain irinetik, arrautzatik, eta ogi birrindutik. Eta gero, frigituko ditugu, eta mahonesa, perezi bat ingo dugu, pixkat aldatzeatik, ez? Mahonesak txurien hainbat inditugu, gaurkoak zer dauka berezitasuna, oliba beltzak, eta piperrautz
pikantea botako dugu. Azkenean nik uste dut honekin pikantea ondo etortzen dela. Hau, Pikantea danakin etortzen. Portugalen egiten dute, errezeta hau, eta beraiek egiten dute gero piripiriakena zerbitzatzen. Bitu. Piripiri olako saltza, piripiriarekin egindako saltza batekin, eta esatu dute pikantea ondo datorkela. Orduan nik esan dut, nik pixkat aldatu ingo dut, eta gure piperrautzarekin ingo ditu. Zaran, igual, ikusten bozu gainera kanpotik horrek arrautzak, betegarrixa ikusten bozu bakarrik, pentsauseik edala, olako, igual, zia zerbak eta... olako zerbaitekin egindako zerbait, ez. Ondo, zan baita. Bai. Presiak eno. Hora ez, bexamela ukitzen bozu, sobratzen gatu, lasainako bexamela purtxo bat, zia zerbakin, holan espinaka kremara, ez, deitzen jakona, horrekin bete zeike arrautzak da holan, daukatzu bi baten presiban. Bueno, utzi guzue guri, hauek, honek ez dauka misterioak, eta gainak daukagu, labekoa ere probatu beharra. Orduan, ingo itxuna hori, ikusten zuen, irinetik, ogi birrindutik, eta ero frigitzen jungoa, eta mahonesa titau batean, hobeto erakusten baizugu nola egiten. Gure arrautz berdeak, dagoeneko, irinetik, arrautzatik eta ogi birrindutik pasata. Olioa bero, eta momentu baten ingo dana da, hoxe, gure mahonesa berezi hau. Bota dut hor gazpixka bat, arrautza bat. Ni zure baimenakin lasaina ataratzen bai, eta bezez, bai. Usaitzen duia dagoeneko. Bai, dautziko zuzor korsinetan. Olibak, eta piperrautz pikantia gogokin gaude, pikante gogokin, Patri. Asko, bai, bota jozu. Bale, botako jot. Eta ekilore txorrota da, on bat, eta gero bestea gainerako ingo diot, oliba olio, baina suabiarekin. Zitxura duk horrek. Hauka, Ez dauka txarra. Bueno. A ver, txak. Usaia bai, bintzat. Azken da mahonesa bat, baina botako zazula saporia da koloria, bai, eman gotza. Izango da hori... Izango da gorrixa edo beltza edo hor bixen arteko nasketia. Bai izango dana pikantena. Hori, oindixik esaten dizut, pikantea bai izango da. Bai. Eta, boixe, oliba olioa, baina suabea, zero laukoa botako diot. Suitsura ona, Olioan zaporea, pila bat, eta pikante atzetik. Bai. Bauka. Tauka pikanteri. Gutxi. Piperrautza haue. Ez da garai batean, indiatik ikartzen zuten piperrautza hori. Zezan dozu orduan, bizatitan moztuko tela? Edo lautan? Zuke guze, Pate. Zure esku zen du. Zuke lasainen, egia da bete iten duela, Bada, ez da jaki harinenetako bat, esan dezagun. Ez. Bete egiten du, eta... Txapeldunentzako errezeta. Hori dana! Bueno. Arrautza bebet ingo dute, Oiene. Bat. Bi. Hiru. Olio berotan. Gure mahonesa berezia listo. Eta hemen daukat, beti bezala, zukaldeko papera ateratzeko. Eta hauek hori, gorritu bat bakarrik, nahi dugu. Txak. Hor. Zerekin hasiko gara, Patri? Zureakin lehengo niriak ostu bitartean pixkat? Bai, txoin. Zatitxo haue bai aterakot. Guk probatzeko. Bai, klaro, gure haitxusia beti, bai. Eta hau da, gure lasaina indiarra. Eta bere aldamenean, jungo da, gure... Arrautza berdiak. Nola dituko jo? Portugalgo arrautza berdiak. Uxe, kuia txotuzten badizu. Horre postrerako gordeko itxu, Patri. Horre postrerako gordeko itxu. Hasiko gara honekin. Venga. Gero jarraitzuko honekin eta gero kameratik kanpo jango itxu honek. Hemen ez da ez zebe sobrauko. Sekula ez. Jak, ikusi duzu ez erresadien hau egiten, Eta hemen dauzkazue, gure arrautza berdeak, olioa beltz, mahonesa pikantearekin. Ona. Hortik. Hemendik.
Hau da, bi platera momentu batean. Baduk ezagreska eta... Daukazu? Bai, beste. Bueno, Bexamela hemen baita, bai ala bai hartu behar, ez, Patri? Bai. Hartu bida, saiatu hartzen danetatik apurtxo bat, betegarri apurtxo bat. A ber... Ba, puntatu, Sekulakoa. Shiitake bat hori garrabaten duen. Txegura, goizure probatzea. Una, Oso ona. Una. Podría biteli? Anietako, platerekoak ez, hori ze da? No, ez, zuke, uste nuen araua sala, hemen. Hemen busti bida, Ez atea politia, gero... Hola. Baina, sí. Oso ona. Eta berde, esotiko, Eta ontsa honek. gaurko biharzetakin ditu. Agur.